Cocinar en familia es lo más bonito que hay. Bueno, gaur, aizesku tostak ingo guzamen. Amaiak ego eus. Hau nengo bota bigu, esnie. Litro terdi. Hau botillo osoa, entre la pico y esto. Zue pingo gu, edo saspire. Da bi kanela errama, ona, egosteko. Azukerie, koiara handizegaz, 8 behatzi koiarakada, botako txaguz. Urune, 6 koiakada, baina tontor, oza, ondo beteta koiarie. Bateke bate... Hola, mestitxe tostadak. Se hizo itxote. Aizik jarte, Vale, irikitzeko holan behitxu bitzazu. Ez niri holan. Uio. Baren jo irikitzen ez, orduen. Hau jogun bateke bate, nazte bigu horregaz, eta zue ba, soaltu bez. Holan segitu bira. Era itxen, 15 minutu bueltan. Creo que bizo prest, holako fuente bat, horizo apur bategaz. Engun kantiadiek bi fuentetan banatu, bestela loditxe geratu kehatzu emazio. Hau, arrirero hongu. Oinen bidana, otxitzera itxaron, ordu pare bat. Hendeko gu ja masi otxitzuz, doainen biguz ja, prigidu. Doain karratu eken bizuez. Oso handizek ezein, da buelti emoterakoan apurtitzen di handizek inizkero. Está de huelga. 18 horas ya trabajamos. Hendik ikusko ego alpersa, A estas alturas, ¿qué más da? Aita gazpregiduko guz, tostadak, samuma, huelgan da. Azukeri eta kaneli ipini. Hemen urune botako gu, eta hemen deko gu, arrutxe iribizatu barri dugun. Tostadi hartu karratutzu, urunetan paseu, arrutxetatik geroia, zutera. ¿Qué chicas haces eso? Venga, familia. Esan de baitak. Eta unai, ikusin bio. Lan, dore utxu dauzenien, ja ataraldio. Azukeri da kanelien langanetik. Ituzelan geratzen da neskatza. Eta tani ez gara elegantienak egiz esan. Azken toketxu emon otzago, Gozo? A ber, igual ez teki munduko itxurorik orena, baina benetan probeu, ze super gozo dauz. Amumak oren joguelan jarraitzen dugu.